Apa nani apa? Ay, Dios. Treinta segundos. 30 segundos.
Ahora tengo la ciudad.
Gracias, ¿eh?
La línea torcida. Apa nanti apa? Apa nanti apa?
Fernani, venga, venga. Fernani, venga. Venga, venga. ¡A Fernani! Fernani, venga. Fernani, Fernani, venga. Venga, Nani, venga. Nani. Julia, Julia. Venga, va, Nani, venga. Venga.
aquí.
Arratsaldeon Landare Rugby zelaitik gaur Espainiako ohorezko mailako partidua ari dira jokatzen, kanpoko taldea Valladolideko Brak El Salvador eta Hernani Rugby Club elkartea. Lehen zatian ez du zuekin bat egiterik izan, eta esango dizuegu, orain goz behintzat markagailuari dagokionez, ez uste handirik ez. Ez uste berba da, Valladolidek duen taldearen eta maila kontuan hartuta, behar bada gehiago ero, alde handixeago izan ziteke, baina ez, huts eta 17 ari da Brak irabazten, eta orain zigor-kolpea adierazi du epaileak, hain zuzen ere, David Joaquin Castro epaileak Hernaniren kontra. Aukera oso polita da, agietara botatzeko, baina uste dut Valladolidekoek ez dutela botako, hori da, uzartzea eskatu dute. Eta hagen aurrez, hain zuzen ere, Hernaniren zelaiaren, 22 eta erdiko zelaiko 10 metrokoen tartean dira Valladolidekoak eta Hernaniko horrelarikoak, ea zein jabetzen den baloia sartu jakina, Valladolidekoek egingo dute, eta pres bai Hernanikoen defentsa, eta bai Valladolidikoen erasoa batak besteak alduena egiteko, Valladolidek erraz irabazi du uztartze hori, eta ezkerrera zabalduz, errekaldera, eskuko jokaldia, ongi antolatua, baina momentuz behintzat defentsa ona, Hernanik, irekia antolatu dute, aurrelariekin tartea bilatuz, Valladolidekoak, orain ere talka bortitza egin dute Valladolidekoek, eta baloiaren jabe dira, metroak, pixkanaka, metroka, hagen aurrez aurrean daude, 20 metroko lerroan, pasatu gainditu dute lerro hori, eta pentsatzen dut, aukera izango dutela eskura jokatzeko, baina ez, lehenbizi, 5. 6. fasean dihar dute Valladolidekoek, baloia eskutan dutela, eta berriro irekia, Hernanik bizpairu jokalarik egin du defentsa, eta ez dute rekuperatzerik momentuz, zalea Hernani eupatzen, beharko du gaur zerbait, markagailu hori buelta emateko markagailua zutzeko, eta Hernani jabetu da baloia azkenean. Zangoz estikada luzea, Anar Zelosegik, Valladolideko jaso dute beraien zelaian, eta aitzin pasea izan ote zitekeen, baina ez, momentuz behintzat, aurrera jarraitzen du jokoak, eta Valladolidekoak, behin eta berriro, talka, balaia 12, eta aukera aparta daukaten ensaio egiteko eskuinak galetik, Valladolidekoek 4. ensaio egingo dute, hain zuzen ere, Alejandro Alonso egin du ensaioa. Partiduko 4. beraz, erasoko puntu ere badukatue, beraientzat, eta lan guztiak eginak dituztela Valladolidekoek dirudi, ea hone pixka bat apaltzen dituen, lasaitzen dituen, mantsotzen dituen, eta Hernanik gaiden, defensako puntu hori ez du lortuko, baina bai, agian 4 ensegu eginda, puntu bat. Beraz, ensegua, aipatu dugun bezala, Valladolideko Brakeko erdiak egin duela, Alejandro Alonso, eta orain saiatuko da, taldeko Steven Kenneth Alfel, agetaratzen beste 2 puntu gehiago lortu ahal izateko. Beraz, lehen zatian huts eta 17, 3 ensegu egin da, Valladolidekoak, eta orain, markagailuan huts eta 22, esan dizugun bezala, Alonsok eginiko ensaio hori esker. Eta partidua 2. zatia hasi eta 4. minutu egin dute ensaio goiztiarra 2. zatiari dagokionez. Pres, beraz, laizter emango dizkizugu bi taldeko 15-tekoak, ea jaurtiketa ikusi, ez du, huts egin du, ez du agieren artean sartu, eta beraz, hortantxe geratuko da markagailua, huts eta 22. Gaurko jardunaldia, larun bateko jardunaldia, 10. da, eta beste partide batzuk ere, badira asteburu hontan, horietxek emango dizkizuegu, bihar 12:30, Independiente, Ciencias, Sevillako Ciencias, gero, gaur, beste partide bat jokatzen
hariko da, lauetan hasi behar zuelako, ez dakigu hasi den, uste dugu baietz. Madrilen, Cisneros eta Barcelona. Espero ezagun Barcelona galtzea, hain zuzen ere, joan den igandean, Barcelonak Hernaniri irabazi egin ziolako eta sailkapenean bi taldeak orain parean geratu dira. Beste partidu bat gaur jokatzen ari dena, Euskaldunen arteko derbia, Urbietan, Gernikan, Bizkaia Gernika, Getxo artea. Hori, izan bezala gaur atxaden. Bien bitartean, Hernaniari da erasoan, eta komentatuko dugu, Matin Kolleako eskuinera zabaldu du, antzegoen Irez Garmendia gaurrelariekin jokatzea erabaki du, pase ez da oso ona izan, atzera jondelako baloia, lurrera, alegia, berdegunera zorionez, nahiko lehor dago, ez da behar bada, oso egokia jokatzeko, nahiko irregular dagoelako, baina belarra bada. Matin Kolleado baloiarekin, orain saiatzen ari da Hernani hurbiltzen segulorreraino, Espainiarren segulorreraino, Jon Intxausti intxeta baloia jaso du, irekia antolatu du, Matin Kolleado pase politia egin du eskuinaldera, errekaldera, eta ikus dezagun zertan bukatzen den jadanik pase desente duen jokaldi honek. Esan dizuet, bihar beste partide bat ere badagoela, interesgarria, Sanboi herrian, Sanboianak eta Alcobendas Sanitas jokatuko dute bihar 12:00 hori betire erditik gorako taldei dagokienean. Eta azkenik, bihar bertan 12:00 Silverstone El Salvador, Ampo Ordizia Goierriko taldea eguerdiko 12:00. Eta jakina, hemen guri dagokiguna, guri interesatzen zaiguna, Hernani Brak, inigile izan dut Brak El Salvadores, Brak Quesos Entre Pinares. Eta Castro epaileak adierazi du, ala izan delako, alboko sakea Valladolidkoen ensegularrutik 5 metrotara. Ea ederki jaso dugu goian, orain laxoa egin dugu, baina sartu egin da, tartekatu egin da kontrarion artetik, okerz badago de Jon Intxaustik lortu ditu metro batzuk egitea, eta baita enseigoa egitea ere. Jon Intxausti intxetak egin du, Hernanikoen lehen irudian ikutakuso berriro, eskasa bikaini da bazik, Jon Intxausti intxetak hartu du baloia, zuzenen ensegularrora jonda, eta epaileak ikusi du enseio egin duela. Beraz, lehenbiziko Hernanik eta hori izan dugu, 4 lortu behar ditu, pixka bat, alde batetik txukuntzeko markagailua, eta bestaldetik, ea 4 ensegoietara hurbiltzen den, saiatu ahal izateko, 4 ensei egitegatiko jasotzen den puntu hori. Oraintxe itzaltxu geratu zaigu landare, baina eguzkia izan da present, Hernanin, leku askotan bezala Euskal Herrian. Eta eguzki horrekin, lehen zatia jokatu da, baina orain bigarren zatiko 9. minuta betitzak dela, eguzkiak pake pixka bat eman die, batez ere kontrarioi, Valladolidko eguzkia aurrez aurrez zutelako. Eta orain agetaratu, bai, Anar Zelozegik gauzatu du ensegua, beraz, 7 eta 22 markagailuan. Intxetak ensegua eta agetaratzea Anartz Elosegik. Beraz, utz eta 22, ez da alde handiko markagailua esango genuke, baina lan handia egin beharko du Hernanik ikin bat hurbildu ahal izateko. Hortaz, 7 eta 22 markagailuak adierazten duela, jokatuko da azken bigarren zatiko, azken minutu hauek, hain zuzen ere, 30 geratzen dira jokatzeko. Bera, esan dizuegu, gaur partida interesgarria dagoela markagailuari bakarrik begiratuta ez, baita sailkapenari begira ere. Eta bain Valladolidkoek beste ensegu bat egingo dute, 5.
hain zuzen ere, bikain ies egin du Federico Castiglionik. Beraz, lortu du, 5. zeo Valladolidiko entzat, bueno, Valladolidiko ja berdin zaie, 5-8 egin, prestazio arrotasunagatik, baina hauek ja, ba ezpa ere, egia da, finkatu markagailua, baina momentuz, 27 gibeleko jokalariak egin duen ensegoa gerik. Castiglionik. Aldez aurretik, beste partidu bat jokatu Erraniko bigarren taldeak, B taldeak, Satorra taldeak, da horiek ere, galdu egin dute, 7 eta 28-30, ez nahi gogoratzen oso zehatz, bigarren zelaian jokatu dute, Gaztegiren kontra, eta 7 eta 30 galdu dute. Pres, agetaratzeko, ensaio gauzatzeko, Alfel. Eta baliatuko dugu aukera, 2-15koak adierazteko. Erranik onoko batera du, 1,5ko hasieratik. Lehen lerroan, Jon Intxausti ezkerra roin, Iñaki Otxetorena 2, orpokatzailea. 3 zenbakierekin, Eneko Noriega, bigarren lerroan, 4. zenbakierekin, Ander Gutierrez eta 5 Beñat Iradi. 3. lerroan, Beñat Zinkunegi, gaina Beñat Zinkunetik min hartu du, eta ambulantzian eraman behar izan dute, Beñat Zinkunegi. 6 zenbakierekin eta Eskuin galean, 3. lerroan, Mikel Imaz. 8. Giltza Jokin Esnal. Uztartze erdia, Matin Collado. Eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzaile Iraz Garmendia, Gorka del Valle 11 lehen partida ofizialki, hasieratik, Gorka del Valle gazteak. Egalean, eta erdietan, Arnatze Losegi eta Igor Etxeberria. Eta Eskuin galean Tomas Elortza ere, berriro lehen taldearekin, min hartu zuen eta pixkanaka osatzen jardun du, eta gaur hasieratik hasi da, eta Gibelean Aitor Lukas. Valladolidikoen 15koan, Pablo César Gutiérrez, Pablo Mejimol eta Alberto Blanco lehen lerroan. Bigarren lerroan, Davidi Abril. 3. lerroan, Pescador Astens eta 8. Paila Natan. 9. Pablo Gil. Eta Gibeleko lerroan, lehen aipatu dugun Steven Kane Alfel, ezkerre galean Pedro Luis de la Lastra, erdietan lehen erdia Alejandro Alonso, bigarren erdia Álvaro Fernández, Eskuin gala Mailei, eta mauzenbakiarekin Federico lehen aipatu dugun Castiglioni. Eta ordezkoak, izango dugu Einar Arratibel, Einar Arratibel sartu da gaina, orain da minutu bat, zeleratu da Iker Fuentes, Lander Meaza, Jon Galdeano, Abdelafit, Zagea, Pelio Pérez, Mikel Bidegarai eta Iban Moreira. Iban Moreira gainera, orain dela gutxi zeleratu da, ezker egalean ariko da Iban Moreira, eta gero, Valladolidikoen ordezkoak, Anaha, Sue, Baso, Espeso, Barnes, Castellote, Posadas, Gómez eta Fernández. Epaile esan dugu lehen, David Joaquín Castro. Horiek 15koak, pixkanaka antzematen badu zeintzuk zelairatzen diren, esan diko dizuegu. Aipagarria da, berba da, aurrean Hernaniri dagokionez, Mikel Imaz gaztea, hasieratik hasi dela. Orain, esan dezakegu, Jon Galdeano gaztea ere, ja Bizpahiru partida daramatza lehen taldearekin, gizonezko lehen taldearekin, eta hau ere zeleratu da, bigarren zatian. Eta Alfelafif ere, 20 zenbakierekin, Tallea. Abizena Tallea du. Abdelafit, orain dela Bizpahiru urte aritu zen Hernanien, gero Hendaian eman duela uste urte pare bat, eta berriro Hernanien atorri da, eta gaur, jokatzen ari da, talde nagusiarekin. Alboko erraz irabazi dute Valladolidekoek, eskura jokatu, hagen parean aurrez aurre Hernaniren zelaian, eta hauek eskura zabalduko dute, hain zuzen ere, Pablo Gil, uztartze erdia, berriro eskuinera joko dute, baina jokalariekin, hauek tarteak aurki ditzaten, zuloa egin dezaten, eta metro batzuk irabazi ahal izan dezaten, defentsa ona egin du Iratz Garmendiak, hasiera batean saiatu da eta kasi lortu du, baina jarraitu du Brakek,
eskuin egalerantz eta ensegua. Ensegua ezker egaletik, errekaldetik, eskura jokatu dute bikain Valladolidekoek, saiatu direz Garmendi alde esan dugun bezala, gero joko zabaltzailea ezkerrera eraman du baloia, eta antxe iskinean ensego lortu dute urdinez ari baitira Valladolidekoak, eta 6. ensegua Valladolidekoek. Ja aldea nabarmena da, horrek ez du seguraski itzulerarik izango, eta orain ikusi behar, lehen esan dudan bezala, Valladolidekoek pitin bat galga jarri, saiatu ez lesionatzen, ez minartzen, hori da guk nahi genukena, ez minartzea, baina mantxotzea ere bai jokua eta lortu alizatea, Hernanik bat lortu baldin badu, beste 3 ensegu egitea, puntuxka bat eramateko, oso zaila baita Valladolideko taldeari irabaztea. Esan dezagun, azkeneko jardunaldian, 9. jardunaldian, lehen esan dut. Eta gauzatu du, oso zaila zeukan, orain aipatuko dut, oso zaila zeukan, oso iskinean zegolako, alde batean zelako, baina gainditu, beraz, 7 eta 34 partidako, 2. zatiko, 17. minutuan, Valladolideko barraken alde. Esan dizuet, joan zen jardunaldian, 9. jardunaldian, pensa, ze emaitza izan zuen, Valladolideko taldeak. 57 eta 14 irabazi zion Cajasol Ciencias taldeari. Eta Hernanik lehen esan du galdu egin zuela, Barcelona hori zuen aukera onenetako bat, kanpoan irabazteko, Barcelona ere azken postuan zelako, baina Barcelona irabazi egin zion Hernaniri, 30 eta 18. Ez zuten puntu bat lortu Hernaniarrek, eta hor jarraitzen dute sailkapenaren zuloan sartuta, hain zuzen ere, sailkapenari gainbehiratua ematen badiogu, 9 jardunaldi jokatu ondoren, Getxo Artea Bizkaiko taldea dela azken postuan, 12. 8 punturekin, aurretik 11. postuan Hernani, Plus Rubi elkartea, 10 punturekin, 10. postuan Barcelona, Hernani Gadina punturekin, baina aberajak eta gainerako kontuak aipatuta, hor 3 horiek dira azken postuetan. Hernani erasoan orain, Valladolidekoen 20 metroko lerroaren parean. Kombinaketa, eskuz jokatu nahian eskuin aldera, eta orain irekia antolatu dute, Hernaniarrek, baita baloia berreskuratu ere egingo dute, pentsatzen dut, Arroarekin jokatzeko. Prest daude Intxeta eta Noriega, jokatu ez du, baina luze egin du Iraitzek, Intxeta jaso du, ezkerraldean, Armailaren aldetik, irekia berriro, Matiko Llo agintzen, Iraitz Garmendia jasoko du, hemen aipatzen du jendeak Valladolidekoen lerroa jokoz kanpo dagoela, baina epaiak ez du hori ara ikusi. Irekia, Matiko Llo eskuinetara, Antinko sartu dira Hernaniarra, baina defentsa ikaragarria da. Valladolidekoek darabiltena, baina, bueno, jarraitzen dugu baloiarekin, Matiko Llo eta Iraitz Garmendi ostikadatxo, erasoko ostikadatxo eskuin aldera, egalarekin jokatzeko, baina ez du lortu Hernanik baloiari eustea, eta horren Valladolidekoek, baina albora atera dira, alboko sakea izango da. Errekaren aldetik hain justu, kirol material da, eskaintzen duen Biator, horren azpian, eta esango dizugu, Gorobelen pankartaren azpialdean horre badela, Gorobel gure laguntzailea da, hotela txintxua guk pasan nahi genuen, asteburutxo bat hor, baina beste bat egotzi beharko du, baina nahi duenak badaki txintxua Eziago poligono alderantz, Hernanin, ederra jateko, afaritxoak egiteko, merindak eta nola ez, pikin bat edan da ere, antxe lo bertan egin, txintxua, hotela. Han, uztartzea dugu, izan dugu bezala, ze Valladolid beti eskatzen du, saiatuko da, saiatzu orain arte behintzat uztartzea, indarra duelako, baina Hernanik jarriko du jokoan Matiko Llo baloi eskutan duela, eta zigor kolpea Valladoliden kontra, eskura jokatu du Iraitz Garmendia, tartekatu nahian,
Ea ba, zertan den jokua. Zuzen edo emazteak. Oso ondo. Oso ondo diot, Hernanik metro batzuk irabazi dituelako. Eta uztartzea berriro Castro epaileak agindu duena. Hori bai, Valladolidikoen 20 metroko lerrotik bizpahiru metrora. Orain aldiz, Valladolid jarriko du, Brake jarriko du, eta justu Pablo Gil uztartze erdiak. Hemendik ikusten dugu ere, badakizue, beti esaten dizuegu gure hizkuntza euskara dela, bai kiroletan, bai bizitzan, bai senar-emazteen artean, familia, kalean, mendian, euskaraz egin behar dela. Ez du balio esatea egin eta gero ez egin. Horregatik, gaur deno jakingo duzuen bezala, euskararen eguna ospatzen da nazioarteko euskararen eguna, eta 11 ekitaldi han eta hemen Euskal Herri osoan. 20 metroko lerroaren parean zen, hain justu ere, Alfeleko urrun egin du, gainean du Mikel Lapurtarrak, gainean zuen Valladolidiko hegala, de la Lastra, eta horri esker, presioa handia egin dute Brakekoek, baina hala ere, irekian, Hernanik harrapatu du edo, beregaratu du. Baloia, Eimar Arratibelek zabaldu eskuinera, eta han, epailearen ustez, zigor kolpea izan da, Castro horrela adierazi du, baina beti ere Hernaniko zelaiaren 20 metroko lerroaren parean. Ireiz Garmendia anartzelosegi saiatu da, luze ostikatzen, baina ez dugu ez albora botatzerik lortu, presioa behar bada bai, eginda gero, orain zelaien erdiaren marran dihardute, oso defentsa bortitza egin du Hernanik, jarraitzen du Valladolidek baloia eskutan duela. Tira. Sailkapenei dagokionez, esan behar dizuet, 9 jardunaldi jokatuta, 9 partida irabazita, Alcobendas Madrilgo taldea dela, Alcobendas Sanitas, 9 garaipen eta 40 puntu. Bigarren postuan El Salvador, Valladolidiko taldea, 7 garaipen, 35 puntu. Hirugarren postuan, aipatu dugun bezala, Brak Valladolidekoa, 7 garaipen eta 33 puntu. Ikus dezagon, baloia eskutan duelako Igor Etxeberriak, tinko sartu da, eta baita Mikel Bidegarai Lapurtarra jaso baloia, galdu egin dute, zelai erdian dihardute, galdu egin dute Hernaniko baloia, edo Lapurtu egin dute Valladolidekoek eta badoaz, 7. seo egitea, ez, azkenean aurreratua itzin pasea izan da, Hernaniren alde. 4. postuan jarraitu du sailkapenarekin Sanboi. Valeriu zelaiko taldeak, Sanboianak 6 garaipen lortuta, 30 punturekin, 4. 5. Cisneros Madrilgoa, 6 garaipen, 29 puntu. 6. Santanderko Independiente, 5 garaipen, 23 puntu. 7. Goierriko Anpo Ordizia talde Gipuzkoarra, 4 partida irabazita, 5 galduta, 22 punturekin, eta lehen esan dizuegu, Bizkaia Gernika 8. postuan dela, 3 garaipen eta 6 porrot jasota, 17 punturekin, 9. Cajasol Zientzias Fundazioa, 2 garaipen 7 galduta, 13 punturekin, Barcelonak 2 garaipen lortu ditu, 7 partida galdu, ondorioz 10 punturekin da, Hernanik adina puntu, Hernanik 2 partida irabazi ditu, 2 derbi gainera, eta azkenik, azken postuan Bizkaiko Getxo artea, 9 partida jokatu ditu, irabaziak 1 eta galduta 8. Hain justu, Hernanik 2 derbi irabazi ditu, Getxoren kontra eta Ordiziaren kontra, zearen kontra, Gernikaren kontra galdu egin zuen, 4 puntu batik, besterik ezpada ere, galdu egin zuen, eta hemendik aurrera puntu guztiak izango dira urrezkoak. Gaur zaila izango da, 25. minutua bete derelako, eta momentuz
gibeletik markagailuan 7 eta 34. 7 eta 34. Uztartzea, uste dut argirik gabe gatuko geha ba, Laizter? Ze Joanan, argirik gabe getuko dela uste duzu edo Joanan tekniko dugu hemen ezkerrean, jokalari hoia, egun azerizarrekin beterenoken ari da jokatzen, eta eskuinean, bere bikotean ekane argazki atera eta atera klubaren web horrirako, baliogarriak izango direlakoan gaude. Zen ekane argirik baduka, aparatu horrek? Badu oraindik? Bai? Bueno. Ja gutxi xamar, argia, baina, bueno, egia esan, ordu laurdema geratzen da, eta itxuek ere jokatuko lukete 15 minutu. Ederki, Hernaniren zelaian diardu jokoak, hain justu ere, Agetatik, Ensegulerrutik, 20 metro bat, eta orain Iban Moreira jaso du baloia ezkerre galean, marraren parean, Iban Moreira gogoratu joan zen azkeneko partido landaren, azkeneko 15 minutu jokatu ziren, eta oso zera izan zen, eragingarria bere jokoa. Zigor kolpea, plakatzaile plakatuaren kontu horrekin, eta Irez Garmendia baloia eskuetan duela, albora botako du, segurazki, itxuragatik diot, posturagatik. Eta 10. jardunaldiko norgia aukera, ipatuko ditugu, etenik dagoelako jokoa, orain, eta hau, datorren Amaikagarrena jokatuko da, gaur 10. ari delako jokatzen, eta hoitzik izango dira partida. Gerranik, beste aukeratxo bat dauka, ahalik eta puntu gehien lortzeko, Sevillara joan beharko du Hernanik, Cajasolen kontra jokatzeko. Hori, berez, abenduaren 11an izango da. Baloia zelaian erdien diarduenez, jarraituko dugu. Eta, igandean bertan, 11an, Kesos gaur Hernanien kontrarioa, Cisnerosen kontra. Barcelonak etxean jokatuko du, Bizkaia Gernikaren kontra, partida interesgarria. Ez emaitzagatik bakarrik, sailkapenagatik bakarrik, batez ere Hernanirentzat, Hernanik irabazten badu, horietako batek galtzea, komenigarria litzatekelako. Getxo arteak etxean jokatuko du, eta San Boiana hartuko du igandean. Alcobendasek Salvador Valladolidiko hartuko du. Eta azkenik, Anpordiziak, Goierriko taldeak, etxean hartuko du Independiente Santanderko taldea. Esan bezala, abenduaren 11, hori izango da, 11. jardunaldia. 11. jardunaldiko partida izango da. Oso plakaje bortitza egin du Alfel, Steven Janet Alfelek. Hain justu Alfel Zelanda berriko jokalaria da. Esan dezagun, Valladoliden, zelariatu dira Iban Espeso, baita Ignacio Castellote ere, eta Hernanin, Lander Meaza zelairatu da, lehen esan dizuegu Eimar Ratibel, eta ja hemendik aurrera aldaketa ugari, denak kontrolatzea ez da errexea izango, Valladolidikoen taldean oraintxe bertan 3 zelairatu direlako. Hain justu, Stefan Jon Barnes, hoietako bat. Alboko sakea. Zelai erdiko 10 metroan, luze jokatu dute, jokalari guztiekin eta bikain hartu dute Valladolidekoek. Orain korrikaldi aparta egiten diardu Sebastián Gómez. Sebastián Gómezek metro ugari iraba ditu. Bueno, Sebastián Gómezek ez baino, Pablo Posadas izan da. Eta ondorioz, momentuz behintzat, baloia, Valladolideko jabe, Sebastián Gómez ere sartu da. Eta justu 12 minutu geratzen direnean partida amaitzeko, lehen zale dituen argi ahul horiek piztu dira.
aula diogu, beharrezkoa delako pixka bat indartsuago, argiztadura indartsuago lehen zelaia, bigarren zelaian bada, baina lehen zelaian oraindik ahul xamarra da, argiztadura. Zeintzarri tabernan ere, afari merienda goxoak egin ditzakegu, hemen partidu bukatu, hemen klubaren txosnan freskagarri garagardo batzuk edan, eta gero Zeintzarri tabernan Hernanin bihar segurazki, prentsak idatziko du gaurko partidua, emango du gaurko partiduan berri, kronikak, Hernaniko kronikak, berriak, garak, eta nola ez, Diario Baskok, Hernanire laguntzailea. Eta eraikuntzarako materia berroin badezue, jun, Arizeta Big Mat lantegira, eta han behar duzuen guztia erosi. Hernaniarrek eskuinaldean, markagailuaren parean jokoan, eskura jokatuz, ja ikusi ez dugu egiten, egia esateko, zein gartzen duen baloia. Zorionez, hemen ordenagailuak argi garbia dauka, okerrezpana Iñaki Etxotorrena saiatu da orain metro batzuk egiten, esan bezala, zelai erdiko 10 metroko lerroaren parean, eskuinera baloia nahiko deskontrolatua, han jaso dut Hernaniarren markagailuaren parean, hain justu Gipuzkoako Foru Aldundiak Foru Aldundiaren izenean, Diputazioaren izenean, kirola sustatzeko laguntzeko duen pakartaren azpialdean, eta ezin dugu ahaztu Zuaznabar lantegia ere, eraikuntzan, ez da Auto Suezia ere, ni autoak ja 15 urte ditu joanan, eta ja aldatu beharra daukat, agian Auto Suezian eskain dizadakete merke xamar bat. Osoko auto ona dituztelako, han Auto Suezia Valladolidekoek 7. ensegua egingo dute, ihesaldi ez baldin bada baloia erosten, baina ez, Iban Moreira berriro eskuinaldera joan, eta oso plakaje ona, eta gainera zigor kolpea Valladolidekoen kontra, plakatua pakatzailearen kontu horrekin ondo Iban Moreira. Bere galetik bestaldera joanez, lortu du oso plakaje eta ona egitea. Bueno, uste du bai Moreira izan dela, ikusi dugu asko egiten ja. Eta han, nahi baduzue, hornigarriak ere, hornidurak ere erosi behar balin baituzue, adarra oso lantegi egokia da horretarako, eta nola ez sistema elektrikoak ere, eta aireztadura sistema behar balin baituzue, Koproben, nola ez espalditxo Hernaniko laguntzailea dugu, eta gaur ni naiz joango, baina ahal izango joango nintzateke Lizarra kanpinera, Nafarroa garaian dugu, Lizarra kanpin euskalduna, egokia, egunak, asteburua pasatzeko, jende jatorra delako, han esan dugun bezala. Orain ezkerre galeraino ekarri dute baloia Hernanikoek, jaun Insauzki intxeta baloia tinko eutsi dio, baina Valladolidekoek ere nahi dute borroka pixka batekin, partidu bukatu arte, hor geneukan 20 zenbakia, Ignacio Castellote zuloa tapatzeko. Eta lehen aipatu dugu, zoritxarrez, lehen zatian min hartu du, eta gainera ambulantzian eraman berri izan dute, Hernaniko Beñat Zinkunegi, ea ez duen denbora gehi pasatzenan, eta lehen bailen osatzen den beregatik, lehenengo, familiaren gatik, eta biztan da, Hernanik eibar dituelako, jokalari hauek guztia. Ederki. Uzartze bildua den bitartean. Armailaren parean, armaila dagoen egalean egin zuzen ere, hortik 10 metrora, Valladolideko esartu dute baloia. 16 zenbakia da orain, uzartze azalkaria esango dugu. Sue Anaz, hori ere, segurazki ez da espainola izango, izen horrekin behintzat, hain zuzen ere, Zelanda berrikoa da, eta aurrera erori zaio, Valladolid jokalariari baloia, Jose Guillermo Basori erori zaio baloia, zorionez, erasotxu bat antolatzeko aukera duen Hernanik, Eimar Aratibel da orain azalkaria, eta eskuin Arroña Meaza, eta ezkeran Arroña Jon Insausti Intxeta. Ea
baloia eskuratzeri badaukagun, uste dut dena partidu bukatu aitzin, denak aipatu ditugula, sailkapenak, hurrengo jardunaldiko partidak, eta horrez gain, azken jardunaldiko emaitzak ere aipatu ditugu, beraz, orain, jokoan zer gertatzen ikusten badugu, hemendik asko ez, egia esateko. Borrukan dihartu dute aurrelariek, zabaldu dute eskuinera baloia, eta orain kombinaketatxo bat, kombinaketa ona, eskuine galetik, sarrera aparta bikaina, Oker Espanako Iban Morreirak egin duena, igual ordenagailuan begiratuta, antzemango dugu, hori jaso du baloia, 10 metroko lerroan, eta baloia eskuetan dutela, jarraitu nahi dute aurrera Espainiarrek, baita eskura ondo transmititu ere baloia, ezkerre galean dira, hain justu, Zuaz Navar, eta Diario Basko, eta Druk, eta hoien, pankarte hoien pean, azpian, ari dira, jokatzen, urdinak, Valladolidekoak. Baina, partida ez amaitu eta jarraitu behar da, plakatzen, jarraitu behar da jokatzen. 7 eta 34 amaitzeko 4 minutu geratzen direnean. Nekatuta ere bai, biztan da, ja 80 minutu Laster beteko dira, eta lehen aipatu dizut Igor Etxeberria minartuta egon da partida anitzetan, eta gaur berragertu da, erdian jokatzeko, jokalari garrantzitsua baita, lerro horretan, eta Anartzelosegirekin egiten diardu bikoa, Iraitz Garmendia joko zabaltzailea, Igor Etxeberria Anartzelosegi, horien Iban Moreira da ezkerri gala, eta Oker Espanago atzera pasada Mikel Bidegarai Lapurtarra. Uztartze bildua, Matin Collado sartu du pasatxoan, pasabidean, eta atzera joan behar izan du Hernanik baloia presio handi egin diolako Brakek Valladolideko ekipan ere, taldean ere, aipatu behar dugu Pere Fernandez ere zelairatu dela. Aurrelariak zain albora noiz botako duen Iraitz Garmendiak, hori da egingo duena, eta handik aurrera alboko irabazi eta jokatu ahal izateko. Pensatzen dut ikusiko dutela, baloia eta londo abilen. Guk hemendik asko ez. Brak, lehen esan dizuegu, 3. postuan dela, Valladolideko taldea beraz, indartsua bizta denez. 1-2 taldean 3, 4, 5 atzerritar ditu. Lehen aipatu eskizuk 2 Zelanda berriko, baina beste batzuk ere baditu, gaur jokatzen ari ez direnak, baina australiarrak, argentinarrak eta Zelanda berrikoak ditu Brak El Salvador taldea. Bi minutu eskas partida amaitzeko. Markagailua erabat finkatuta, jokua zela erdian. Orain joko zabaltzaileak Alfel Zelanda berrikoak, metro batzuk irabazi nahi zituen, baina zuzenean kanpora joan da baloia, beraz, baloia ostikatu duen parean. Ikus dezagun alboko honetan, zer nola bideratzen duen baloia Eimar Arratibelek, gure lagun Arratibelen semea, gurekin Hernanin jokatu zuen jokalarian semea, Donostiako Atletiko Biltik iaz etorritako jokalaria, 3koa da, hilaratzea, Meaza, Jalet, eta oso ongi jaso du Mikel Imaz gaztea, baina partziala aldera bota duela, Hernaninen aldera baloi hori. Hernaninen ordezkoen xerlekuan, esan dugu Iker Fuentes ere baduela, baita Pello Perez ere, Pello Perez minatuta egon da, eta beste guztiak zeleratu dira, Valladolidikoak ere denak sartu dituzte zelaian, hango entrenatzailea
Diego Merino da, Brakikoen entrenatzailea, eta jakina, Erranikoena, Patripoli hori, Jon Iraola, Jon Intxosti Intxeta, eta beste batzuk laguntzen ere bai. Ea ba, jokoak ez du askorako emango, hemendik aurrea, minutu bat falta delako, arauzko denbora agortzeko. Luze, ezkerretara Valladolidkoek, ezkerre galetik eta hortxe zuten ensegua, eta bai, lortuko dute azkenean, partidako pensatzen dut azken ensegua, Valladolidkoek, 8. okerrezpanago, ja, kontu ere galdu dugu, hain zuzen ere, 40. minutua bete denean. Bigarren zatiko, 40. minutua bete denean, markagailuan. Hernanik 7, Valladolidek 38 eta gainera oso erresa dauka. Gauzatzeko, agetaratzeko, beste 2 puntu eskuratu izateko, 40-rekin geratuko da, biribilduta gaurko markagailua. 7 eta 40 ez baitu guzti gutxe egingo duenik, goize faltakarri hain erresa den jaurtik eta gutxe egitea. Eta merezi 40 bat, ez 40, 40 bat. 7:39 eta 7 eta 40 bat. Beraz, lehen errubiaz pixka bat dakitenekin solas egin dut, lehen zatiaren laburpena eskatu diet, eta esan didate nahiko ongi aritu dela Valladolid, naiz eta galga pitima jarrita, oso gutxitan pasa dela Errani zelai erditik, Valladolideko zelaira, bera lehen zatia naiz eta markagailuan handirik ez lortu Valladolidek, hain justu ere lehen zatian huts eta 17 ensegu eginda, ondoren Erranik egin du partidako lehen ensegua Jon Intxosti Intxetak, eta elosegiren gauzatzearekin, Erranik 7, gero Valladolid beste 4 ensegu egin ditu, nahiko aixe nagusituz arlo guztietan, eta honek ez du beste bueltarik, hurrengo partidan saiatu ahaleginak egin, kanpoko partida bat irabazi ahal izateko, izan ere, partido neurketa aproposa izan dezake 11. jardunaldian, gogoratuko dizuet, Hernanik kanpon jokatuko duela Cajasolen zelaian. Beraz, Sevillaraino joan beharko dute Hernaniarrek, ez jakina halako hango txuri ospetsuiek edatea, baizik eta saiatzera, ea pixkanaka puntuak batzen ditugun. Amaitu da partida, bi taldetako jokalariak elkar agurtzen, eta gogoratu azkenik, merezimenduz irabazi duela Brakek, gaur euskararen eguna dela, hemen desente entzun dugu, baina ea Euskal Herri osoan entzuten den gehiago, ez bakarrik ikasi, baita praktikatu ere, eta orain Hernanikoek pasabidea egingo diote, pasilloa, txalo zarta, kontrarioi, Brakekoei, eta hauek erditik pasako dira, eta gero alderantziz, eta jendea badoa, gaur larun bat izaki, oraindik ere luze. 11. jardunaldiko partidak, Cajasol Ciencias Hernani, Brak Quesos, Complutense Cisneros, Barcelona, Bizkaia Gernika, Getxo Artea Sanboiana, Alcobendas, Sanitas Alcobendas, El Salvador, eta azkenik, naizta orduan, besteik orduan jokatuko duen, Goierriko taldeak irabazten dion, Independiente Santandergoari, Ampo Ordizia izango da, Independienteren kontra ariko dena. Beraz, saikapenari dagokionez, momentuz, jakin gabe gainerako emaitzak, Hernanik leku berean jarraituko du, hain justu ere, 11. postuan zen 10 punturekin, ez dakigu Barcelona eta Getxok zer egingo duten, eta horrekin hurrengo landareko partida heltzen denean izango garela zuekin esanez, ongi izan gabon pasa, eta 12. jardunaldi arteko tartea egingo dugu.